Arratsaldeon pilotazaleok, hementxaude beste egun batez Antiguako pilotalekuan multzoa ja bukatzera doa eta jardunaldi honetan beste bikote batzuk ezagutuko ditugu final aurrekoetara jokatzeko eta lehenengo partidu honetan dazkagu Ekirribarria eta Peña Albert, da beste aldetik Mikel Aranbarri eta Lazkoz, eta nausien partiduan Murua eta Odriozola eta Julen Alberdi eta Iztueta asko hitz egin da ea Iztueta jokatzeko edo ez, eta azkenean jokatuko du. Eta bueno, nire ondoan dut Beñat Garmendia. Arratsaldeon, Beñat. Arratsaldeon. Bueno, komentatu dugu bi partiduak, hortxe hasiko gara, bueno, lehenengo partido hau da, baina asko hitz egin da hastian zehar Iztuetataz, ez? Azkenen jendia, ez? Ikusi nahi du, zer da pilotari honek, hain gaztea izan da, juvenila oraindik, da konta dugu zupixi bat. Pelotari esan duzun bezala oso gaztea, baina bueno, uste etorkizun ikaragarrizko pelotari bat, jende guzti ikusi nahi do. Nik azpimarratuko nukena bere enkuentroa pelota gana, beti ondo jarrita, lase jogatze frontoien, baina beti pelotana ondo sartzen da, eta bueno, esan duen bezala uste etorkizun handiko pelotari badala, eta horregatik jende ikusi nahi do. Gero ikusiko dugu, ea zemuz jogatzen duen Martxelek, eta bueno, lehenengo partidu honetan, Ekirribarria gaztea, profesionalaren anai gaztia, bestaldetik Peña Albert, ez, bikote indartsua, ez, esango aurreko partidua ezakit ikusi zenuen lehenengo jornada hoi, azkenean atzian, ez, irabazi zuten. Ez, Eki, nahi bezala uste indar handiko pelotari dela, eskubi oso bizi dauke, Peña Alberreko oso ondo lagundu zion, eta uste, azkenen Antiguoko pelotaleku hontan, atzeko txoko hontan iten dela mini gehiena, eta hortan jokau zuela, ez? Uste, praktikamente ondo jokau zuela, eta gaurre nik uste intentzio horrekin etorriko diela. Eta beste bikotea, Aranbarri eta Lazko, horiek seguruak, ez? Nahiko pilotariak biak. Aranbarrik gehiago ikusiet, Lazkoz gutxigo, Lazkozetik entzundeten ata ikusietena, oso pelotari dela, bi eskukin oso ondo jutana pelotana, da, indar gutxioko pelotari die, eta, behien armak atea beharko ditue, pareja indartxu baten kontra irazteko. Hemen, multzo hontan, azkenen, kalkuluak eta atea ditugu, batzutan gaizki, beste batzutan, nik pixka aldiatu naiz, baina, azkenen, konta eguzu pixka nola di joan gauza. Multzo honetan apezeitxa eta Gabirondo salgatuta dare, eta gaur, Ekik eta Peña Alberrek 18 tanto indaia pasen gozien, irabazita gaina grupoko lehenengo bezala pasako zien, eta azkenen Aranbarrek eta Lazkozek 27 edo gutxo irabazi barko zuten, sailkatzeko. Hortxe ditugu ja pilotariak, eta, Inigo Bianak ingo du aurkezpena. Antiguoko pilota txapelketaren partidua ikustea. Gaur 5. jardunaldia eta aste hau erabakigarria da. Izan ere, hurrengoa zen finalerdi jokatuko die, aste arten eta aste azkenen, eta finala irailaren 3an da. Como decía, esta semana es decisiva, ya que la semana que viene serán las semifinales y el 3 de septiembre se jugarán las finales. Esan zuzenen eskaintzen egiala YouTubeen partidu guztik, estamos emitiendo en directo en el canal de YouTube Antiguako Pilotazaleok. Beraz, etxea jutezatenen ere, partidua ikusteko aukera izango dezute. Eta, bestalde esan, zozketa bat iten egiala. Partidu jaialdi guztitan, zozketa bat, euro baten truke, Inurrietan ardo botilak, Euskal Sagardoaren botilak, eta baita ere bertako produktuk zozketat ditugu. Estamos haciendo un sorteo por un boleto de €1, podéis comprar un boleto de €1 y luego entre el partido de promesas y el de élite sortearemos una cesta con botellas de Inurrieta, de vino, Inurrieta, botellas de Euskal Sagardoa y de productos de aquí. Eta ya, orain bai, hemen daren protagonistak aurkeztuko izkizuet, alde batetik, epaileak gaur gurekin egongo dien Gipuzkoako epaileen elkarteko bi epaileak alde batetik, aurreko epaileen lanetan arituko dana, Mikel Txoperena. Txalo beroa beretzako. Eta bestetik, atzeko epaileen lanetan arituko dana, Ander Muruamendiaraz. Eta pelotariak, promesa mailako
partidua izango da hau, eta pelotariak hauek dira. Gorri zaituko dienak, aurrelaria, Aramatik dator, Lapke klubekoa da bera, 17 urte ditu, bera da Eki Irribarria. Txalo beroa beretzako. Berekin arituko dana, atzelaria, Atarrabiakoa, Peña Pelotazale San Sebastiangoa, 18 urte ditu, bera da Jonan Peñalber. Eta urdin ez zaituko dienak, aurrelaria, Azkoitiarra, Azkoitiko Oteiza pilota elkartekoa, 17 urte ditu, bera da Mikel Aranbarri. Eta bere atzelaria, urdin ez baitaren oski, Urtasungoa, Oberena klubekoa, 18 urte ditu berak, bera da Xo. Aurrera ba, eta disfrutatu. Bueno, baina, eta aurkezpenak egin da, eta lehenengo sakia Mikel Aranbarrirentzat. Nola ikustezu partidua, pixkat nondikan aldajun, edo... Bueno, uste pixka leheno komentaduna, ez? Gorrik uste behaien jokue behintzet atza kargatuko duela, hemen atzeko txokonta kargatuko duela, eta uste hortio jundekela partidu, ez? Gorrik indartxu dien, netzako fronte hontan indartxu izatea bentaja dauke, esan deten bezala netzako fronte hontan atzeko txokon iten dalako mingen handina, eta uste hortik jundekela partidue, eta Gorrik hori itenseatuko diela. Uste bat, gauza zuatzelari izan da, pilota ez botatzea, ez? Azkenen aurrelariari zuzenean ematea, zer da atzelari batentzat? Hain intentsitatea handian jokatzea, ez? Bai, azkenen txikitatiko juta garez, pelote ukitzen, bote batzuk ematen. Baina, bueno, egia da, azkenen tanto batzuk indaia oituite zehala, ritmo gehiago sartzen diola partiduk, bentaja hauke sakatzen dona, beak eligitzeolako zer ritmotan jokatzen dan, lehena osakatu edo berandugo. Baina, bueno, uste eta azkenen oitza dela eta oituko diela. Ba, hasi da partidua, Aranbarriren sakarekin, aire da, bolea, txapara. Nei, komentatzen egin janan, zehar, da pixkat tenisa, ez? Azkenean ateatzen duna, ez? Daka bere denbora jogatzeko eta azkenen beak elegitzeko, ez? Bai, esan dut bezala, nik uste azkenen ratxan daun delanterok azkarra batako normalan bezala, baina bai, bueno, bentaja pixka dauke, bueno, nekauta aldin badaure beha daukelako opzioa pixka deskansatzeko, eta bueno, azkenen atzelari aurkari pixka sakatzen honan menpe dau. Ba, beste tanto da jokuan, Peñalberrek eskatu, atzeratu, ezkerratu gainera, hortxe daeki, bi pauso batzea, eta erra pilotaz. Boliaz, jaso, hortxe eskuinez, Lazkoz, boleaz, beste bat emango dio, oain botez, bosterditik, Peñalber. Honek atzeratu, erreboteko zulora, Boliaz jaso, mozketa, luzea, hortxe da Lazkoz, Peñalber ezkerrez. Honek ere atzeratu, jaso, pixkat ireki, denbora emateko bere buruari, oain zabaldu, era maixoek, eki, Ipareta, jaso Mikelek, Okaldia, ondo, Lazkoz, boleaz, eutxe, atzelarentzat pilotaka ederra, Sotamanoz, jaso, ongi eki, Paretakin, denbora daka xoek, zerrez, ongi luzatu, Peñalber, atzetik, gozo, jaso, egik aukera, maintxoa, guztiz gozatu, Aranbarriñakoa eta beste txapa bat. Bitanto eta bitxapa Mikel Aranbarri. Eta baina komentatzen genuna, ez? Azkenen Gorriak hau nahi dute, ez? Bai, ikusten da, bueno, azkenen tanto sogorra izan dela, baina dinamika era bat Gorrik eraman duela. Xuek asko defenditu da, baina, bueno, azkenen bakiu defenditzen zaila dela partida, eta, bueno, Gorrik uste parte hau nahi duela, eta momentuz ondo ari dela eramaten. Eta hemen atzelari bezala, bai atzelari bezala hemen jokatuta, azkenen bostean jarriz geho, airez jarri, ez? Azkenen ezin da atzeak ajun, ez? Bai, hoia, bueno, bakoitzan konfiantza, ez? Baina bai, nik uste Antiguon
aurrein bardala, hemen atzeko txogotik zai dalako bestela lana, eta bueno, atzelari batek aireko lan handi marrauke ponte jontar. Hortxe ekik aukera. Esperatu. Paretakin, botera xoe. Eutxe, kendu gainera. Hortxe jonan. Zatu, reboteko zulora. Hain boti goleaz ezin. Hirugarrena bainat. Bai, esan duen bezala, azkenen atzelarik hor dezitxu barrauke, azkenen segundu erdiko desioa da, baina aurrera egin edo Lazko bezala leku gabe gelditu da reboten eta ezin izan du eraman, ez? Orduan, segundu erdiko desioa ba, aurrera jun edo atzeaka, eta bueno, aireko joko ordan konfiantza aldin baduke nik aurrera egingo nuke. Atera duekik, airez, erantzun Aranbarrik, zeratu, xoe botez. Ongi ikendu, ezker paretera, Jonan behar ezkerrez, pixkat dominatzeko Lazkoze pelota, pareta askorekin, denbora eta Peñalberrek, eskatu Lazkoz, eta zabaldu gainera. Jona, txapara, beste txapa bat, oain goikora, bat eta hiru. Arki gozatuako pelotaka da, pena txapa jotzea, baina Lazkoze kaber ezkerra bilatzen dion pixka Peñalberri eta hortik ere jundeke partidu, ez? Ezkerra bilatzen badio igual berak aterako deziko gero, bestela oso komodoago Peñalberri eskudik. Peñalberri, agian, gehiago luzatzen du, ez? Baina Lazkoz gozoa da, ez? Oso pelotari polike, bi esukin enkuentro oso polike, ezkerrakin de aso gozatzen duen guen ikusun bezala. Baina bai, Peñalberri beste bizitasun bat, luzegoa da, eta bueno, horregatik nik uste ezkerra bilatu beharko diola Lazkoze pizka. Tanto honetan hori pasatzen, Lazkoz bizi, ez izartu, Aranbarri, atzeratu, soatzera, ezker boleaz, eraman. Iaia beste txapa bat. Eki, bai, Aranbarrik aukera, bizi, hanketara, eutxi Peñalberrek. Hortxe xoe, atzera, eskuin boleaz orengoan, Aranbarrik aukera. Atzera berri ere. Berriro goleaz. Mozketa luzea, Peñalberrek eskatu, hortze aukera, antzoa, ederra. Tanto polika ikusi duna eta urdinek hau behar dute, ez? Azkenen Aranbarri joko esartu behar da, ez? Bai, guen indon bezala, ez? Atzea pauso batin eta eskubi bize dauke, eta bueno, nik uste eskubikin atatzen baldin badago, gero aukera gero ditula, eta bueno, tanto oso ona jogatu hasieratik. Beste sake bat, egingo du Mikel Aranbarrik, 2 eta 3. Pilota eskuetan duela. Hortxe da Azkoitiarra. Golea zerantzun irribarriak, bizia. Peñalberri, bostetik. Zuen serdian jo. Ongi Lazkoz. Pelote ban bi atzelariak. Peloteko zulotik. Ongi Nafarra. Zerrez, jarraitzen dute. Irribarria sartu jokun. Aranbarrik atzera. Eutxe. Ez dugu zizko dukatu. Aranbarri goleaz. Arra. Hortxetan Peñalberri, baina atze boleak joduna bainat. Bai, hemen ikusten dugu, gantxokin ireki, ezin izan dioken du. Eta gero, eta bina artean bata beste bideak edutu da ziren, eta bueno, azkenen ez bata eta ez bestek, eta bueno, golea oso ona, eta iruna. Iruna. Mikel. Bado Azkoitiarra. Zabalea. Peñalberri. Eutxe. Sartu da. Irribarria. Eraman. Peñalberri. Zuzatu. Aranbarrik atzera. Zotan Irribarria. Eskatu Lazkozek. Zuzatu gozatu. Eutxe. Hortxe, xoe. Ireki. Irribarria, jaso. Zipareta txapara, beste txapa bat, zer da. Haze hasiera, txapaduna, 4 eta 3. Eta hortxe, Aranbarri bain ikusi asko jokoan sartzen, baina agian Lazkozentzako pilota horiek ez. Azkenen,
zuentzako atzelarientzako eskatzen dituzuen pilota horiek ez partidan sartzeko, ez? Gozatzeko eta sentsazio honekin gatzeko. Eta gainera Antiguoko frontoientan uste kenue oso garrantzitsua dela, azkenen bi erakartzen dituzulako eta atzelari pelotan auke aprobetxatzeko. Eta ikusi hon bezala, denok esaten dugu, Antiguoko frontoiak metro bat zabalagoa dela, baina gantziz eta minitia oso zai da, azkenen lurre ez dalako azkarra eta pelota ere ez delako azkarra, eta askotan pasatzen dena, gantxo sartzen ganen, saldutzen dela gure burua, eta bueno, kontuna hartzeko gauza importante bat Antigo honek. 5-3, Irribarria sartu da, airez, eta txapa eragota du. Hor da Mikel. Berriro ere, Lea bizia, Iliki, azizuz, eutxegi. Lazkoz. Berrezkerrez. Hor da, Aranbarri. Atzeratu. Peñalbert. Bengoan. Lazkoz, bostetik. Peñalbert. Altuta gehiago, eman azpilotari. Pilotean, jarraitzen dute pilotaria. Ongi. Ez du inorrek etxi nahi. Aurrelariak oso atzean gainera. Eta gain, Irribarria sartuko jokuan lautikan. Altuta emanaz, pareta eskorekin. Lazkoz. Peñalbert. Eltsi. Aranbarri gozatzeko pilota. Bizi. Gainera, Peñalberri. Lazkoz. Peñalbert. Eltsi. Eta Lazkozek ezin, da lehen galdutakoa. 4-5. Eta bihatzelariak pelote oso onakin, ez? Da hortxe, ikusitu aurrelariak oso atzean, ez? Sartu behar dia joku, baina kostata, momentuz. Bai, oso zai eukiduetan duten sartzea, ez? Atzelarien arteko pelote oso on bat. Eta Lazkoze dauken ezkerrako, ezker oso politi dauke, ezker paeta jote ezkerrakin konfientza handikin jatzen da, eta bueno, gutxitan faiatzen pelota faiatu ezker horrekin, ez? Baina ikusten dutela ezker oso eleganteko, oso sueltoa eta oso politi ikusteko. Hortxe, beste tanto da jokuan eta Peñalbert eta Lazkoz, Irribarria hon sartu da jokuan. Aranbarri. Txokuan, Lazkoz, biharren botian, argi eta garbi, eta Irribarriak eginiko lehenengo tantoa, hemen ikusiko dugu errepikapenean, baina eta argi eta garbi, ez, biharren botian. Bai, zalantzari bat. Hortxe, argi eta garbi ikusten dugu. Eta beste berdinketa bat, 5. Eta eti prest. Eta Beru esente hemen, ez, azkenen pilotarintzat hor, barrun, azkenen zapaio honekin, ez, azkenen eguzki asko jotzeu, da zaila, ez, azkenen arrasartzeko eta zaila izatea. Bero ondi eta lehen esan den bezala, ez, azkenen ez zaiola pelota eman behar delanteroi eta notatzen da bai. Baze pilotara eman duen Lazkozek, Ireki, Peñalberrek, Oleaz eta Lazkoz, Irribarria, atzeratu, Oleaz berriro ere, Hortzeki, atzerago, Oleaz, bai, sartu, Aranbarri, zabaldu, hortxea Peñalbert, kokazia egin nahi, atzera, eta Irribarriak ezen. Tanto bizia ikusi duguna, ate pilota eraman duen hor Lazkozer erreboteko zulotik, Peñalbert hor ikusten dugu zabalea etorri dela, eta hor jokaldia egin nahi, ez? Hor, kontai da zu hori bainat, iristezate horra eta dejada bota nahi. Bai, azkenen guzti iretzaigo, ez? Aurreko joko hori eta, bueno, ikusi bezala Peñalbert ere iritsi eta nahiko ondo iritxala ematetan, da jokaldea ina izan da, eta, bueno, azkenen pelota eskure mandio Aranberri eta honek aprobetxatu inda. 6-5, urdinak aurretik, motiboiaz, eta gora. Bai, ikusten Aranbarri sake desintai dela Zabalea ateatzen, gehiengo guztet Zabalea atea ditula, eta bueno, genen bine egiten da, Zabale kontane, delantero kezindo aireak kendu, eta hori. Behin bezala Peñalbert atzeko txokon preso belitu da, eta motiboiaz beti lan zaio gitzaten dien. 7-5, Aranbarri sakea baliatzen, ikusiko dugu. Guain duda, ez, Peñalberrentzat, ea Zabalea jun behar, hor txokuan, ekia bai pendiente, zabitu bestea Zabalea. Berriro ere, bai.
boti oleaz, jaso, aukera Aranbarrik ezkerre sartu, eta argi ikusi du jokaldia ez, da azkenen bera. Ba, esan duen bezala, azkenen Antiguko fronte honetan tanto egiteko asko ajustatu barra du pelota, esan duen bezala pelota nahiko motela dielako eta lurre ere azkarra ez dalako. Eta nik uste gehiagirik itzea jondala eta azkenen eskunez dola ondo sartu txapazpira guntza jola. Sí, eta zazpi. Atera du Ekirribarriak, Aranbarri, atera. Rebotera, jaso, Xoek. Eki, hortxe da Mikel, ikusi dio jokaldia, Peñalver. Nik uste ekik eskubi horrekin gehiago karratu barko zula tantoa eta gero etorriko zaio ez, azkenen eskubi oso potentea dauke eta mini egin dezake fronte honetan. Hortxe Eki eskuinez. Hori, atera. Olain bezala. Esan eta egin, hortxe Irribarria. Atera, eban lazkoz, Peñalberrek eskatu, gozatzeko pelota. Goztiz gozatu. Joe, altura baliatuz, baino, gora! Bigarren galdutakoa, eta beste berdinketa bat, zazpina, hirugarren berdinketa. Eta bagoitza, ez, pelota bakarrakin nahi dira bain, ez? Aldatu induela uste, Oain aldatute. Bai. Irribarria prest. Atera du, eta askorekin, eutxerazkoz, aukera, eskubiakin gozatzeko, gozatu du, gota banoz, bai, Peñalberrek eskatu, baina Eki sartuko da, eta motiatu, baina arrimatu, eutxita, Peñalber. Ederra, pelota gara. Eutxixoek, Eki, jokaldia txokuan, da tanto, zortzita zazpi, eta zakik baino igual Xoeri hainbeste ainatzen egon da partida gogorra ingo zaio, ez? Bai, da nik uste hori da gorrekin barrekoa ez, guain ikusi metela tantoa pixkaldan du, hiru pelotazo atzea jo, eta bueno, ekik aukera ukidunen daukatu da, eta bai, esan duen bezala, Xoi luzea ingo zaio lan baten du partidu bai. Ba, lehenengo etenaldia urdinek eskatuta, eta bueno, aipatut behar dugu hemen, zozketa egiten dela egunero frontoian, eta eskerrak eman behar zaizkiola Inurretari eta Euskal Sagardoari. 8 eta 7 bainat, pixka eta egia kontatzen nola joan partidua. Baina agian ointxo bertan, gorriak sentsazio hobeagoakin, nola ikusten duzu? Ba, irudipena da, ez, gorrik behaiek jartzen duela ritmoa eta behaiek eramaten duela dinamika eta urdinek ondo dela jokatzen, baina, bueno, gehiotan defenditza toka detzaiela, ez? Azkenen defenditzaen oso zaila partida ezta, baina, bueno, partidu osorik egite ikusten eta ikusten da, urdinek pareka oso gorra egiten duela eta berai irabazien bat zaiela. Kuriosoa da, urdina galdutako gehiago dazkatela, momentu honetan. Aranbarrik lau egindako 3 galdutako, Xoek 2 egindako eta 2 galdutako, baina ze pelotak eraman dituen Xoek, Bai, Xoek asko gustatzen zait, oso pelotaria da, bi eskukin oso ondo juten da pelotana, eta, bueno, pelota oso zailek ematen nahi da, eta behak aukera duenen pelota ikutzen, bai. Eta, bueno, datua ja bukatzeko, Irribarriak 2 egindako 2 galdutako, eta Peñalberrek egindako bat, eta galdutako bat momentu. 8 eta 7, atera duetik. Xoek. Irribarriak pilota utzi, Peñalberrek gozatu. Pixka mozgatu, baina jaso. Irribarria. Altura asko eman azpilitari, zeitikan. Berriz ere eki, ateratu. Paretarekin. Eutxi, sartzeko aukera, txoku bainakua, eta tanto. Tanto hau da, ez? Bainat, gorrien jokua, ez? Bai, ituten egin, ez? Pixka tanto alandu eta gero. Eki, baztertzea zihon pelota tematen, baina azeneko momentu sartu eta txoko oso ondutzi du. Bai, efektu politoan, ematezun Aranbarri bitxiko zela, baina hor frenatu inda guztiz, pelota ez? Oso ondutzi du ekik. Eta bere 3. egindakoa. Laukotian gazteena,
Eki Irribarria. Atera du. Paso Xoe. Peñalver. Zuzatu. Paso Xoe. Hortxe, Aranbarri, bai. Beste Iñako bat eta ikusi du jokaldia. Batekin Lazkoz, mugimenduan egon gozala ez, baina azkenen gusi hor txokua garbi. Bai, azkenen askotan iten dena ez, pelotari bat lurran daunen, behai botatzea, eta oso ondo ikusio abaguneakik eta perfecta aprobetxatu. 10:07, tartea irikitzen ari dira, 8 eta 7rekin geratu dira urdinak eta zeneko bidantuak gorrientzat izan dira. Zagia, luze, eutxi Xoe, uzatzeko pilo da, oso atzera, erreboteatu ingo du, baina pixkan motzi gatu eta beste tanto bat gorrientzat, pixkanaka, bai joaz aurrera, eta bainat gogora iguzu nola daun gauza, sailkatzeko bikotea kontxertar. Apezetxe eta Gabirondo baditugu, final horretan, eta... Bueno, gorrik 18 tanto inda salkatu ingozian, irabazizko gorrik lehenengo salkatuko zen gainera, eta bueno, urdinek 22 eta 17 edo 17 dira irabazi beharko zuten partiduek salkatzeko, eta bueno, uste lanak oso zail jartzen egitezkiela. Gauzak oso zail, 11 eta 7ekin, Aranbarri erasotzen. Aitzi, hoste tikitaka, zabaldu eutxi, Peñalberrek. Bipareta, eta Aranbarrik egin duen 5. tantoa, 8 eta 11. Eta hemen, efektiboan bipareta jokaldia. Bai, esan eten bezala nik uste gantxoa oso aukerako ez baldin bada, urrutik bizartzen baldin bazea askotan saldutu ezala, baina bueno, biparetak kontrakoa, bipareta oso ondo gotzen baldin bazu asko irikitzen da eta filozea hondikin, eta bai, oso efektiboa fronte honetan. Espaldiko partez, Mikel Aranbarrik sakia aterako du. Zabalera. Oti goleaz, Eutxi, Jonanderrek. Kerrakin atzera, libre, Jonan, Eutxi. Antxoa eta esaten dezuna ez dinat, hortxe. Ba, esan duna asko markatu nahi, angulo asko bilatu nahi, hori marradolako tanto iteko pixkatu urrutitu sartzen baldin batzea, eta bueno, arrezatzaguna eta zaio bat. 12:08, takada behar zuten ez urdinek partidan sartzeko berrirore, sentsazioak bai lortzeko eta unintzaile trena, ez dakigu guztiz, baina momentuz 12:08. Atera duekik, Eutxi Xoek, Peñalver, lautikan, pelotaka da osona, Eutxi Xoek, Iñakua, asolazko ze, Peñalver, eta ze erregin duen hor, Peñalberrek. Errepikapenean ikusiko dugu, Iñakua botatzea junda, ez? Peñalver. Hemen ikusiko dugu, bai, eta ekirien handio guztiz. Aranbarri atza zijola ikusi do, pixka mote dut zaio, eta bai, nire ustez intentzio guztia Iñako egiteko, eta bueno, ez zaio batea. Bi aldiz iritsi da aurreko kuadro horta, eta bi aldita jokaldi egin du. Eta azte defentsa Xoerena, eta bueno, momentuz trena ez da joan. Atea du, Aranbarrik, eta beste txapa bat, zinbat txapa ikusten egia partidotan. Ezakitago galdutako eman Peñalberri edo sakia, nola ikusten zau? Bai, nik uste eramateko sakia zala, da, bueno. Bote txarra egin diolarik da, baina, bueno, eramateko sakia irutu zek. 10 eta 12. Koitiarra prest. Bai, joa, Mikel. Ekik, oleaz. Barretxireki. Paleta askorekin. Joe. Ongi. Peñalver. Eta bainera torri. Aranbarri sartu, Iñakua honek bai, eta tanto. Ez dakit gorriek etena eskatu beharko lukete ez, eta nola ikustezun. Piskat Peñalver ez ez nekatu ikusten, o... Zait, egia esan leheno etxen aldia eskatu denen behiekin duelataka, eta bueno, igual, bai, eta askotan hobeto da lehen bailen eskatu etxen aldia, beste gaina etorri aurretik.
11 eta 12. Aranbarri. Zabalea, luze, eta Peñalberrek ezin. Hau bai, sake emango dio Aranbarretik. Bai. Sakekin asko nahasten, sake ezberdin asko ateratzen, eta bai, sakatzaien meritu dudik gabe. 12. Beste berdinketa bat, Antiboko pilotalekuan, Promesen partidantan, Apezitxe eta Oirondo final aurrekoetan ditugu, eta beste bikotea, hemen bat izango da. Aranbarri gantxoa, Zubarria, dejada efektu askotin, Peñalber. Zoe, gozatzeko pilota, beak ebainakoa zabalen, oso altua, atzera Irribarriak, goleaz, bai, Irribarria. Berri hori goleaz, Peñalber, zota manetan da. Eskatu, hiru, berriro. Irribarria, Aranbarri sartuko da jokoan, bloke protozko nahi, eta ezin, 13 eta 11. Zagi baino, Peñalber, pixka nekatua, golpia jotzerakoan, ez? Lehen hasieran oso fresko, ez, ikuste ditzaion, da bain hor aurrian hain garbi aukita, eta... Bai, egia da, etola bate aprobetxau, eta askotan neken lanak izaten diela, ez? Pelota oso honak utzizkoekik aprobetxatzeko, eta baina, eta ez da aprobetxaut, parte hasieran aprobetxau ditu, eta bueno, ikusi beharko hemendik aurrea, behar, zen muzaitzen den. Lazkozek, jaso. Ekik, Peñalberri, eta asko joaz. Lazkoz, Irribarria sartu, Aranbarri, oso altua, Irribarria atzera. Lazkoz, irikiriskat, ekinak gua egin nahi, eta txapa bera, 13, eta baina nik uste pixkanaka tentsioa gora duela, ez? Bai, 13, berdinketasko partidua, ez dut uste partidua bete goiten egienik, paio batzu izaten nahi baina, bueno, nik uste tentsio handiko partidua dela, eta parte hauetan garrantzitsu irabaztea dela, ez? Aranbarri. Kareta askorekin, jaso Peñalberrek, aratzure gabe. Ezkerrez, Ziriki, Xoek, Irribarria. Gari beso, ezkerrez, Ziriki. Eta ez da iritsi. Nola ikusi duen Xoek. Bere lehen egindakoa. Kapazitatea ez, hori egiteko, bai, ikusteko. Eta zabaltzeko, noski. Bai, hasieran esaneten bezala ezkerrekin ikalarri utzatzen pilotaria da, baina ezkerrekin kantxarren jarri eta nola iriki don, ikusten da ezkerrekin konfientzia ikalarra eukela eta oso ondo juten da la pelotan enkuentroa. Berriro aurretik, urdinak, 14 eta 13, Zabalera sakea, luze, eutxi Peñalberrek, Aranbarri ezkerrez, atzeratu, leku txarrera, eta ezin Peñalber. 15 eta 13. Orain bai uste partioeteteko unea dala gorrintzako. Ikusten da ez duela indar, baina puntu handiz eukitzeko momentua, hori, urreina badi jozelako, eta 18 tantin marra dauzke, baina 18 oraindik urruti da. Aldera da Aranbarrik, berriro ere erdira, beti goleaz, eutxi, Xo ezkerrez, honek berriro ere iriki, ongi eki, ezkerrez. Peñalber, ezkerrez atzera, Xo bosterririk, eskatu Peñalberre gozatzeko pilota daka, orain bai, Xo eta banoz, ez! 14 eta 15, eta behaien pilota atego dute. Aranbarri ura eskatzen. Eta zagitu eskatu guten denbora. Ez zu ematen ez? Ez, ematen do urpixarean eta jarraitu du. Hor txoperenakin diskusioa eukitzen. Bai, betikoa, ez? Bai, denbora bezala kontatu txoperenak. Bai, denbora, gorrientzat. Ez, urdinentzat, bueno. Bai, urdinentzat uste, bai.
bueno, 14-15, lehenengo atxeen aldian, esatek eroni, agian sentsazioak horrien alde ongo ziala, oain, igual urdinen alde ez, baino, hortxe ez, tentsio handiko partidua ez, esaten Bai. duzu bezala. Tentsio handiko partida, bipe pareja badaki zertan jokon, bi semifinaletan nahi du, eta bueno, esan duen bezala partidu bete-beteko ez ditene, baina bueno, tentsio handikoa. Bueno, altxaia lau protagonistak, eki gaien pelota eske, eman dio txoperena epaileak, eta hortxe doa. Irribarria, 14-15. Hemek ere, zabalea atera, bai, xoek, atzera ekik. Xo ezkerrez, eki, zuzatu, Azkozek eskatu, Irribarria lauraino atera, eta honek atzera, ontzatu eman dute, ireki, Peñalver. Eukurazo, Irribarria, Teño. Bai, keinu gutxi ikusi ditugu gorko partidun, ez? Uste antigontan beharrezkoa dela, guainek egiten edo bezala, kenen ikusi Blasco zaurra erakartzen dola, eta bueno, ero Peñalberrek aprobetxatzeko pelota eukitzen da. Atzera Peñalver. Burmurranen frontoian, atzera Lasko, barkatu Peñalver. Lasko, Bizkarretik, atzera, baina aurreratu eta boleaz ezin noaingoan, oso guzi zetorren eta Irribarrian pilotaka da hori denak. Ba, nik uste eki dauken almen horrekin pauso bat atzeain eta eskubi horrekin min gehiago inbarra daukela, ez? Eskubi hori karagarri dauke eta uste min handi nekela antigon eta igual hemenik aurrea hori gen ikusiko da. Vamos na. Irribarria, Aranbarrik, eta mandu zerantzun, atzeraikik, ezkerrez, kantxardin, Peñalberrek gozatuko pilota. Eta gozatu bai, baina goiko sarera, eta 16 eta 15 gorriak aurretik, Peñalberrek galdu duen laugarrena. Aldatute pilota. Aranbarri, sakia ateratzea. Bada Mikel. Horriro ezabalea, Peñalberrek, paso. Xoel auterretik. Konpixerginako, bizti, atera. Hortxe Xoel. Presko guzti zaio Xoeli hendik, Bai, bai. Hortxe Xoel. Atera. Peñalber, leku oso txarretik. Paso, Aranbarri, botez. Atera. Boleaz Peñalber. Aranbarri ireki, nahita. Leku oso txarrera, jaso. Xoel. Gautik, bai. Lan handia egiten Peñalber, tanto honetan, bain sartu da eki jokuan. Eki, baina aukera, eta atzeratu. Zota mano. Horre eman behar dio. Dio, Lazo zeboleaz. Irribarria berriro ere, Ñakua, Aranbarrik ikusi. Ongi defenditu, Peñalberrek aukera. Honek Ñakua, eta oain, bai, atera zaiola. Esan ditu aurreko biak ez, baina orain berriro ez, saiatu eta totxean jo eta 16. Uste tanto ondan ikusi dola, ez? Azkenen ekik hiru pelotaz segida jotzen ditunen beste ritmo gartzen dola, jeto egin barraukela, eta bueno, azkeneko ondan pelotaka oso ona utzi dio Peñalberri, pixka labur gelditu eta jokaldi egin dut, ondo atea zaila. Eki Irribarria. Erdiko sakea. Eki sartuko jokuan. Oso atzera, bote zutzi dio. Paso. Lazkozek. Irribarria. Ez. Bain, gantxo egiteko aukera bai. Lazkoz hortxe da. Leku guztitan da. Aranbarri, deja oso altua. Irribarria. Hemen txeda Xoe. Eta hau ezin. 17 eta 16. Eta harritzen hauena da, ze fresko daun Lazko, zenbat lan egiten daun hasieratik, eta fresko, zaraitzen du, ez? Bai, ondo ikusi zaio,
oso pelotaria eta ematen du hori, disfrutatzen dira lagorko partidun eta ondo ikusten zaio, bai. 17-6, Irribarria ointxe bere denbora hartzen. Atera duetu. Erdiko sakea. Peñalver. Ongi, zoe. Lambarri sartuko da jokoan. Oso atzera. Ongi Peñalver. Peloteoan bihatzera dira. Gero zulora. Batu baleaz. Lazko zurutik. Bizi dator. Hautsu. Lambarrik aukera, gantxoa, bai. Hortze. Beste erdinketa bat, baino urdinak horrela bukatu behar dute, ez? Sailkatzeko. Bai. Gorrik tanto bat itema dute ja zapelotetik kanpo geltzen dira, eta bueno. Oain biziri segitzen du, eta... Bai. Eta sakia behaien esku, bai. Hortxe bazkoitearra. Atera, sake luzea, ez? Sartu, ezker boti goleat. Kanpora Peñalberrek. Hemen 8 eta 7, biziri jarraitzen dute. Eta ez dakik gorrik kalkulokata dauzke, baina kalkulokata baldin dauzke, seguro tentxondik indarela, eta tanto gelditzea, baina tanto hori inbarra da. Hala da. Sakia zabalea, oso zabalea gainera, Peñalberrek, bai. Lazko zizkerrez. Irribarria, Zerzetamano, Zalamarriz, Inaku etxokuan, Irribarria. Lazko. Bizareta honek, bolea. Ezkerrez, Inaku aberaxoek. Paso. Eta Inaku txapara. Eta nola ez. Eta partida honetan hainbeste txapa ikusita. Bikote urdina, kanpoan gehatu. Txapa batekin. Bai, ez, harritzen dira, ze importatzizun tanto honek jakin da, bi jokaldi zeian indikula, baina, bueno, horregatik esan dut bezala ikusten da gaur disfrutatzen nahi dela, eta, bueno, holako momentu baten jokaldi iteko intentzio okitza ez da gauza txarra. Bueno, baukatu dira kalkuluak, oain partida irabaztea. Partida bat Laura, 18, Irribarriak daka, sakia bere boterean. Atera duetik. Era Manxoek, Irribarria ezkerrez, zabatzera, eutxiz, Lazko. Irribarria. Guzti gozatu, Lambarri hanketara, eutxi, Inakua beste bat, eta... Bueno, ja, errepikapenak zuete argitzen digun. Bigarren bai. Bai, ez? Oain izango da, bai. Bigarrenan garbi. Eberetzitan 18. Galezka ditugu, hemengo pilotatzaleak eta bai. Garbi ikusi dugu errepikapenean, zuek dero bezala. Urdinen aldeko tantoa. Aranbarri gantxoa, kontrara soan Irribarria, Aso, Inakua, Asoek ere, atzera Peñalberrek, botez, Aso ere. Inakua, Aranbarri oso atzetik etorri behar, eta hau bai, garbi biharren botian. Beste tanto eder bat, eta baina hemengo pilotazaleak disfrutatzen eta etxekoak seguru ere, ez? Bai, disfrutatzen, hemen baki bantigon beti ze ambiente hoten da, eta, bueno, olako tanto ikusta gustatzen zaio jenderi eta disfrutatzen bai. Beste etenaldi bat, 19 eta, bueno, datuak errepasatuko ditugu. Mintxe dazkau Irribarriak 8 egindako 3 galdutako, Peñalberrek 3 egindako eta 4 galdutako, Aranbarrik 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 egindako 5 galdutako, Lazkozek egindako bat 3 galdutako barkatu. Askotan datuak dira, baina
baina ikusten egia ez, Aranbarri sartzen malin bat jokuan asko egiten du, Sakiakin asko asmatu ere, eta Lazko ze bai, ze segurtasuna ez, eskaintzen du. Bai, azkenen datu bitzaten dira, baina ikusi barra dauna tanto nola digo zen, dinamika zeinek ematen non, datu gauza asko arabera aldatzen die, eta esan dut bezala, eta Aranbarri Saketik hasita asko idala nazten. Eta gorrin, hori, netzako ikizartzen denen beste ritmo bat jartzen dola, eta netzako gehiago sartu behar dola ekik jokun. Atera du ekik, sake oso luzea, luzegia. 39. Eta batzutan hau gertatzen da, ez zain partida intentsoa, denbora eskatu eta ateatzen zianen, ez pixkat, ez? Zait, gertatu izan zaizun bainat. Bueno, azkenen uste partidan barruntzarela, baina netzako hemen pasagana hori. Azkenen baki ja batzuk zerkatu darela, beste ja ez duela zerkatu, eta azkenen tentsoa nahiz eta nahi ez, jun iten da. 29. Urdinek azkeneko tantua izango dago Aranbarrientzat. Txaloak hemen Antiboko pilotalekuan. Badoa Azkoiterraren azken txakra. Irribarria golea. Atzera. Gene Albert, erdibidean behatu. Oso. Ñakua ekik. Irribarria atzera. Xoe. Pai. Irribarria. Zabaldu. Airez Lazko tezin. 21 bat. Eta txapa asko entzun ditugu, eta bai, mucho asko entzuten ari behar, pilota zalen artean, zeinak. 21 bat, beste tanto bizi bat, eta Irribarriantzako gehatzen dian sake guztiak. Badoekin. Paleta askorekin. Lazkoz. Atzera. Lazkozi pixka gainera etorri. Hortzera Irribarria. Paleta askorekin. Atzera. Albert. Zendo. Eskatu. Gure gauna. Badoekin. Atzera. Eutxixek. Irribarria. Baina Airez. Sartu. Albert. Ezkerra Airez, ezin. Eta 21 bat, bainat. Bai, tentsoa, esan dut tentsoa ondiko parte zala, eta tentsoa azkeneko momentu arte ez. Hemen da tentsioa. Eta jendia esaten, urdin, gorri. Ikusi gau, Irribarria daka Sakia. Eta txaloak. Ekidentzat, lau pilota bintzat noski. Partideko azken sakia ikusten. Aranbarri. Irribarria atzera. Lazkozek boleaz. Irribarria. Oso atzera. Lazkozek ezin. Eta partida bukatu da. Zuk eskatzen niona, ez? Ekiri. Bai, ikusten da, ez ekiko urretik harrapatzen honen pelota asko atzatzen dola, eta fronte honetan min hondin nekela, ez? Eta, uste azkeneko hirukantok hortik gundiela, eta seguro, urrengo partidako ikasita etorriko diela. Konta guztu pixkat nola ikusezun partidua, zein gustatzen zaizun gehien, lauak, nola ikusezu? Partidue esan deten bezala, uste tentso handiko izan dela, ez dela bete-beta izan, baina bai, lau nahiko paretxibili dela, eta azmarratuko nuke esan detena, ez ekik sartzen zanenetzako beste gauza bat zeola jokun, beste txispa bat, beak sortzen zola aukera, eta azkeneko dandutan indona uste tinbarko zola gehiotan, eta ikusi da, hori, azkeneko tantotan bezala jogauta, oso zaila dela berai ustea. Elkarrizketak egingo ditugu oraintxe bertan, eta bainat, urrengo
partidari begira jarriko gea elkarrizketa gero. Oain arte. Moixo, atxaldeon, ezin hasi, ezin xerkatu, baino partida latza jokatuta, ez? Bai, partio latza, etorri behar ginen hemen irabaztea, partio on bat egitera, beste egunean ezin genuen irabazi, eta gaur utzi behar genuen dena, eta hala izan da. Bueno, mucho asko entzun ditugu, haze pilotak eraman dituzu iso. Bai, pentsatzen dituena, baino gehiago, azkarra naiz eta aprobetxatu behar dut hori, ez? Bai, hemen ikusi dugu Antibon jokatzia airez asko jokatu behar dela, eta hasieratik ikusi ditugu hor, ez? Pixkat aurrea indezula, ez? Bai, aurrera egin dut, beste egunean ikusi nuen beste partioa Irribarria kolastuzuna, eta berak atzera egiten du asko, eta sartzen zara airez edo bestela hormatik ateratzean eraman behar duzu. Hala eraman ditut 3 edo 4, eta suerte handia izan dut. Fisikoki ondo, Fisikoki oso ongi, entrenatzen dut, zaintzen naiz, eta nabaritzen da gero partidutan, bai. Bueno, ezin irabazi, baino zorionak ala ere partida latza jokatu. Bai, mila esker. Bueno, zorionak, konta eguzu pixka ze sentsazio eta eukituzun gaurko partidak. Bueno, eskerrik asko. Ahi esan nahiko ondo hasia, pixka nekauta, atzo partio ekin, baina gero behin behatuta gero sensazionakin eta txispakin irutu zait eta ala matu markadore behintzat, ez? Ekarri ezue zenbat tanto egin beharrekoa edo zenbat irabazi behar, ze ikusi dugu partida batzutan tentsioa zeola partiduan, Tentsioa partidu zean nahutea, baina bai, ekarri dugu, gutxi gora bera zenbat tanto imarri gintuen da ekarri dugu, baina ala ere horrek ez da importamen irabaztea tortzea eta bixe. Bai, ikusi zaitugu hor, eskubiakin, azkenen, xo kontatu dugu, ez? Bazekila zure eskubi horrek min asko egiten dula hemen, eta azkenen, oizan, ez? Azkenen zure jokua, gero, inakuak eta asko egin dituzue bai, dominatu eta gero aldan bezala bukatu, ez? Bai, esan frontea txikia da, eta hemen golpeekin min handietia eta horta saiago, ez ritmoa sartu eta atzea ematen, gero aurre nola bukatzeko eta errezago. Bueno, zoriona eta final horrekotan ikuste. Bale, eskerrik asko.
Atxaldeon berriro ere, hemen ikusten ditugu lau protagonistak. Alde batetik Ander Muro eta Imanol Orriozola, beste aldetik Julen Alberdi eta Martxel Iztueta. Hemengo partidan, ez dago azkenean ariketa matematikorik egin biharrik, ze irabazten denak final aurrekotan izango da. Baina talde batetik Muro Orriozola, beste batetik Alberdi Iztueta, lau pilotaria hauekin, lehenengo gauza, berez, partidu ederra, ez, behintzat. Bai, partidu oso na, ez. Uste bi delanterok, nahiz oso gaztek izan esperientzia handiko delanterok, ondo bentan desinte jogautako, eta bueno, atzela dita, bueno, deleno komentatu dugu Martxel Iztueta, denok ikusi nahi duna bernola daun, eta bueno, Imanol Orriozola ere partidu sonakin ditu frontioen dan, eta bai, partidu politia hasiera baten, eta bueno, esan duzun bezala gaina irazten da aurrea egingo, eta gautzen da etxea, hasi que ez da matematika ekin beharrik. Bikote honetan, Julen Alberdi Iztueta bikotea titularra zan, Iztueta eskutatik gaizki zebilen, Ibarlo Zatorre zan aurreko astean jogatzea, galdu egin zuten, Igoa eta Bezutxaren aurka, hauek ja final aurrekoetan dazkago, noski multzo buru, bi partidak irabazita, eta hemen txakau Iztueta, hortxe ongea baina eta biok pixkat izketan dudagenekan ea Iztuetak hemen partida ea jokatuta zekan, gogatu gaindik 18 urte dazkala, eta bai, aurregurten final aurrekotara aia duzan, bainat. Bai, duda hori genduken, ez ginen guatzen lehen urten txapelketan neontzan, eta bueno, ikusi bai ez, eta bueno. Duda batzu genduzken, lehenengo partidu izan da beti zailalako fronteonetan jogatza, baina bueno, lehen urte gaututa baldin badao, gogatuko nola jogatzen da fronteonetan. Hiru partidu jokatu zitu, noski, multzoko bi partiduak eta gero final aurrekoa, Dela Fuenterekin jokatu zuen.
Eta, bueno, bainat, konta eguzu pixkat, hainbeste iztu eta hitz egiten da, frontoi batea iritsi eta azkenen iztu eta hitza, azkenen jende guztia daka bere hauen. Konta eguzu, zer dan, agian ointxe, entzuten o ikusten aridan batentzat, zer da erakartzen duen iztuetaren joku hori. Nahi gehien erakartzitena, bi esukin oso suelto juten dela pelotana. Beti ondo kolokauta duten dela, enkuentro oso politia aukela pelotana, eta beha ematen du lase jogatzen dola, eta ikusten bat gauza asko oso ondo egiten ditula, ez? Eta ni horrek erakartzen dit, gero, bueno, eskubikin golpe bizie, hori badakigu baitaren. Zuk jokatu duzu bere aurka, aurten edo ibilizea? Ez inoiz jokatu bere aurka, asko ikusi dut, eta, bueno, guain ezoko txapelketa hasiko da hemen digutxa, eta, bueno, bigare txapelketan, baina momentuz lehenengo jornada meintzat ez gara kontra nahituko, eta, bueno, aber seinale hona izatean eta finalen aurkitzen gehan. Hoi da. Bai, ja prestatzen ari dira Antibako langileak, aurkezpena egiteko, epaileak eman dute abisua, eta hortxe ikusten ditugu. Prest, eta lehen esaten nuen aurreko partidua tentsioa zekala, hau are handiagoa ez dakit, ze hemen dazkago adibidez murua hemen irabazia da, ez? Ez dakit irabazizun, hortxe, finala behintzat bai, eta Julen Alberdi hortxe daga, ez? Azkenen asko hitz egiten da frontoiuntaz Julen Alberdi asko jokatzen dula, baina falta izen zaio, ez? Final hori, ez? Azkenean Julen Alberdi. Ba, Julen Alberdi pelotari oso teknikoa eta oso listoa, eta frontoiuntan oso listo jokatzen duna, eta seguro ikusiko ditugula bere detaile gaurre bai. Bueno, guazen aurkezpenekin, Inigo Bilana hautsan. Aurkeztuko izkizuet bi bikoteak, alde batetik gorriz arituko dienak, aurrelaria Arrasatearra Soraluze klubekoa, 21 urte ditu, bera da Ander Murua. Txalo beroa beretzako. Bere atzelaria Urnietakoa, Eple klubekoa, 23 urte ditu, bera da Imanol Odriozola. Eta beren aurkariak, Urdinez biak, aurrelaria Zizurkildarra, Aurrera Tolosa klubekoa, 21 urte ditu, bera da Julen Alberdi. Taloa beretzako. Eta bere atzelaria Urdinez baita ere, Tolosarra, Aurrera Tolosa klubekoa, 18 urte ditu, bera da Martxel Iztueta. Bueno, gogoratu, bibikoten arten irabaztenuna pasatuko da finalerditara, beraz, animo, bibikotei. Bueno, aurkezpenak eginda, eta atera da txapa? Ez dut ondo ikusi egizien. Baina eta inortzen pelotan bila. Urdin. Urdin, bai. Aurreko partidan bezala, sakea urdin okiko dugu. Julen Alberdi rentzat, jota. Eta Julen Alberdi eta Martxel Iztueta klub berdinekoak, Aurrera Tolosa klubekoak. Eta batera biharko izarrak, txapelketa irabazita aurten. Hor ikusten da, bien potentziala. Eta hortxe, partida hastear, eta Julen Alberdi kuriositatea, beti muñekera jazte ditula partida justo hastera di joan garaian, ez? Hortxe, Alberdi pilota eskoetan duela, hasiko da partida, horatu, final aurrekoak, jokuan, irabazten denak, aurrera. Odriozola, eta Gatzera ere, Odea, Zizkieta, Zeño, Odriozola. Zizkieta, Odriozola, Gatzera, Zizkieta, Zerreotean, Imanol.
Martxel. Odriozola. Murua, Atxeranek. Airez. Odriozola, Atzera. Martxel. Santo Gorra. Ireki. Bilan berdi. Paso. Eta Manos. Eta gora. Tanto izia lehenengoa, eta pilota dana asko ateratzen ez, eta jokatzeko dana. Bai, pelota asko ditu, berotzen nahi dienen bat irutu zaigola pixa bizi, baina beste guztik ez oso bizi, eta bueno, lan asko inbarrako pelotak. Atera du Arrasatarrak. Etzi. Zaino. Odriozola. Oso atzera. Zueta boleaz. Iritsi. Atzera, buen botez. Kantxardin. Ongi Martxel. Odriozola. Ez, ja iritsi. Eta lehenengoa, bigote urdinamentzat. Eta beste tanto peloteatu bat. Alberdik aterako du berriro ere. Bado Julen. Murua Airez, Alberdi, Izi, Eutxande. Iztu eta irutik. Izi, Murua, Ezkerrez Kantxardian, Kontuzaiten jo, Odriozola. Alberdi atera, idut erdira. Odriozola. Iztu eta atzeratu. Manol. Gehiago atzeratu nahi berak. Alturarekin jogatu. Eta gora. Ikusten nahi dira partida serioa, hasiera honetan. Bai, bitza gero elkarri dominatu nahien, eta ikusia Odriozolak atzetik emari nahi izan diola, eta gora guntzaio. Imanol. Alberdik aukera, eskuiz, meneratzera. Eta Manol sartu Odriozolak. Eta ezin. Men sartzen zai beti duda, bainat. Ezakit egindakoa edo galdutako tzatemana. Bai, itzaile da, ez? Nik uste Odriozolak atzea juteko denbora bat zeukela kasu honetan, eta bueno, zaila da jakita ez, egindakotza apuntatu edo galdutakotat apuntatu. Eta lau garrana urdinintzat. Eta ben, esan dugu ez Alberdi bizkorra dala bera buruz, eta badaki ez hemen zabalea botatzea min asko egiten dula ez. Bai, sakean hasten nahi da Julen, eta Julen baki frontoetan nola jokatu, eta ikusten nahi da, bueno, min handiten nahi dela ez. Lehenengo partiduan sake asko ikusi ditugu zabalea, baina hemen Julen nasten ez, guztiz, azkenen bat txokora, beste zabalea. Ba, eta azkenen atzelari aurkarintzako daun okerrena ez, eta egizu inoiz sakean nola etorri behar zaizun, eta oso zaila da sakean hasten duen aurkari baten kontra jokatzea. Ordua, ziztur gildarra. Atera, luze, eta beste sake bat. Eta lehenengo denbora, 6-1, aurreko astean, orain dela bi aste, 14-1 hasi zian, Odriozola eta Muru, momentuz 6-1, eta uste dut, ez bali mano ezki, justo 6-1 eskatu zutela behaien lehen denbora. Espero ezagun 14-1 ezkutea. Ez, deno nahi dugu partidu gehiago eta emozio gehiago. Eta bueno, pixka eta rara ez, porque lehenengo tantoa oso ona jogatu Odriozolak, batezon partidun sartu da zela, eta bueno, azkenen Julen sake batzukin, berriz juntzaie, eta holako partidu bat era honetan hastea, uste txarrena dela ez, azkenen konfiantza galdu iten da, eta Odriozola buelta ematen dio, esan duen bezala fronteretan asko gautakoa, eta buelta ematen dion. 6-1, hortxe da Alberdi, sake bat, orain zabalea, oso zabalea gainera, eutxi Manolek, Alberdi. Atera, Ornetarrak, sartu frontusean, iztu eta gozatzeko pilota, izan mozidatu, Murua gantxoa, Alberdi tanketara, jaso,
Hortxe daka Julenek, ipareta eta kanpo. 7-1, ikusten ari gara izku eta guztiz ez da hola gozatzen, baina Alberdi jokuan sartzen danean ez, letala dela ez. Bai, nik uste tanto honetan argi ikusiala Anderrek Imanoli lagun etxola oso urrutik sartua airez eta ustez Julen kontran afizionatu mailak erosonetako bat joten den pelotari badala, ez? Kontran oso guztauten da, kortada batekin pelota aukerako utzi Anderrek berriz eta bipareta eder batekin tanta bukatu. 8-1, partida azkarra doa. Urdinentzat, beste tanto bat. Bada Julen. Zabale atera du. Eta berriro motz geratu eta 9-1. Eta apretsatuko dugu, esateko jaialdi guztiak zuzenean nun ematen diren Z tabernetan. Aipatuko dugu Jose Mari, Platero, Bentaberri, Ganena, Abakondo, Trikuarri, Antzara, Oli Jos, Bar Luis, Aspaldiko, Bodegon, Urgain, Campus eta Zarika barkatu, Zarika. 9-1, urdinak aurretik, beste tanto bat dakagu jokuan. Odriozola. Iztueta, peloteoan, horriek tantua behar dute. Eta hortxe dazkagu biak peloteoan. Gure keinua ere, iztueta, Anderre jokuan sartu nahi. Ez zin, momentuz, Alberdi atzera, orain bai sartuko da, gantxoa. Alberdi kontrarasoan, iztueta gozatzeko pilota, ezkerrez jarrikan txardin, atzera. Odriozola. Hortxe Alberdi. Odriozola. Ainturarekin, osan du. Iztueta. Hortxa eskatu. Oain gozatu. Alberdi berriroren ketara muruari. Honek itxu. Iztueta. Odriozola. Honek zabaldu. Alberdi lekuzarrera, baina eroso. Paso. Odriozola. Motzu. Alberdi katzera. Imanol. Iztueta posterdu. Odriozola. Muruaz eta manoz. Zugozatu. Txokora Julenek. Zabaldu honek. Berriro txokora. Muruak Imanol itxo egiten zen, baina zenean bere eman. Iztueta atzera. Odriozola. Tanto oso garrantzitsua gorrientzat. Eta Odriozola gozatzeko pilota atzera. Iztueta boleaz. Odriozola. Moztu. Eta tanto. Atera dute. Bigarrera gorriek eta psikologikoki ez bainat tanto oso garrantzitsua ez da. Bai, oso garrantzitsua bat Imanolentzat, ez? Behartzon tanto eta bueno, haber buelta ematen dio negoerai, tanto hau ona jogatu do, eta tanto honetan ikusi ez, Ander lagundu nahien sartu da pixkatu urrutitik, kriston gantxoa jodo, beste frontoi baten zeununen tanto izango zana, eta antiguoko frontoi honek hori dauk ez, demore eman dio Julen iristeko eta tanto berritzea ezteko. Beste pilota bat kantxan, bueno, gorriek atea dutena lehen, eta ikusten daia beste bizitasun bat dakala ez, eta frontisetik ez, salida gehiago ez? Bai, frontisetik salida gehiago bai. Ikusten dugu ez, Julen kontran bere saltxan. Hoize da, bere saltxan, eta berriz ikusten da, muruak gantxa urrutitik jo, eta pelotan nola ez dan zabaltzen, eta Julen kontran, denodak kontran zemilen don, eta horregat izaten den, oso ondo dakila fronteetan nola jogatu, eta oso listo jogatzen dola fronteetan. Sakez batzuk izan dira, baina guztiz kontatuta 7 dazka egina. Julenek, 10-etik, 7, ez dago bat ere, gaizki. Atera dugu zizurkileko aurrelariak, eutxi, Odriozolak. Atera Bartzelek, Odriozola, Sotamanoz, bai. Murua, bi pauso batzea eman, eta bain berak atzeratu. Iztueta. Imanol, pazientziakin, atzeratu, pilotaka oso ona. Eta bizi, Imanolek berriro deskatu, buskat motzago, iztuetako bain berriro, gehiago eman. Ongi Imanol. Iztueta. Pelotean, jarraitzen dute.
gainera etorri, baina jaso. Hortxe Ander. Ander behatzera, bizi doa. Eta oso handi. Atzera eman dela. Oso, murua, atzera, eta gairez. Eta txapara. Due eta 10. Eta pilota berreia, ez? Imanolek, Anderri esan dio pilota berrinekin jogatzeko. Iruditu zait, Imanolek esan diola, jokuare atzak kargatzeko, eta bueno, lehen esan dugu antiguoko fronte honetan keinu oso garrantzitsua dela, eta nik uste gaurko arratsalde honetan gutxiak ikusten, ez? Murak ere baki guzti arrisko dauken, eta noizbenka keinu ingo balu, nik uste Martxele txokora erakarreko zuela, eta Imanolentzako pelota ona geldituko zala. Atera du muruak. Eutsi Gilenek, ezkera idez. Antzera. Eutsi Noizelek, murua. Alberdi. Odrezela. Atzera, oso atzera, baina gora. Zer paretetik gora. Eta 11-3 dinamika aldatu azan. Piskat azkeneko bitanto hauetan, ez? Odriozela sendoago, murua gehiago sartzen jokuan. Alberdi pilota ikutu gabe. Eta 11-arrena bain, erdinentzat. Ikusten da batzu asko gozatzen zaiela tanto eta beste batzuk erreziten duela, ez? Eta urdinentzako hori oso sinal hona da. Izu eta bizi, Odriozela botuz jarri. Oso handi, pilota kendu gainera. Eta atzera. Odriozela. Odriozela, lautikan, bizi, dientartera, Odriozela Gilen. Murua keinu. Iriki Odriozela. Izu eta hortxe osatzeko pilota. Petxu. Alberdi. Eraman. Atzera Anderrek. Ander pixkat mot gelditzen pelota egiten, ez? Bote nahiko bajoa egiten dira eta pixkat mot gelaten eta aberri aprobetxatzen ditu nolakok. Izu eta keinua. Atzera Odriozelak. Airez jarrizu eta ematera joan da. Eta laugarrena. Bikote gorriarentzat. 11. Eta pilota berdinakin jarraituko dute. Hau da, urdinek atera dutena. Urdinek aldatu dute eta orain gorri berdinekin jarraitzeko asmokin dara. Murua, sakera. Zaga erdira. Atera dizuetak. Garra. Gilen sartu jokuan. Murua airez, inakua, asfaltua. Eta Gulenen maltzurkeriak biparetako keinua egin. Eta azkeneko momentuan nola aldatu duen, ez? Bere eskunturraren joera, hemen ikusten ari errepikapenean. Nola aldatu duen, ez? Eta azkenen, Imanol atzean zegoen eta ezin, ederra, ez? Esaten da, ez da Julenek gantxoko joera zenbat aldiz hartu partidun, ez da hartu dune, baina nola itxoten duen bere momentua, eta aukerako pelota aukenen ez da barkatzen, ez? Zaten du bezala, kontra oso komodo ibiten da pelotaria, eta hemen bere momentu ez zein da. 12 tanto urdinentzat, Julenek 8 tanto egin ditu. Atera du. Bezala, izu eta hortxe Imanol. Honek ere gozatu. Eta gauzona. Baina, ze ondo ateratu nizu eta baina zabaldu. Odriozola. Ezkerrez Martxel. Baina, ez dutziz gozatu. Baina, Odriozola. Alturarekin lasai asko. Eskuiz jarri. Izu eta Imanol. Eta Odriozola, pelotean bidatzelariak. Murua, eta hortxe Imanol. Altura. Aprotxatuz. Pelotean jarraitzen dute. Horrelariak esperoan. Murua sartu batzeko. Eta bano latza, baino gora. Horrez azkenen bere aukerak aprotxatu nahi eta etorri zaio eta hor ikusi zaio pixkat, ez? Presaka.
oso intentzionakin junda, baina igual biziegi, ez, azkenean eman ditu Bai, pausuak. eta eskun ondo sartu zaiola ikusia, baina, bueno, lantzai dauzke ez. Uste eta hasieran alde indiela, baki ze partidu mota dan, irabazi barraukela bai, lagundu nahi baina, bueno, egoera oso zaietan nahi da sartzen eta hori ikusi egiten da. Eta ikusten egia, izuetan hortxe, badakizue, aurreko astean eskua gaizki zitula, ezin izan zuen etorri, eta nik antzemati jot, ezagit ados emozean, eskubian ez zaiola hain ondo sartzen, edo igual tako gehiagi dakala, baina ezkerrakin bai suelteko daola, ez? Bai, zu esan dezuna ez, ikusten da eskubikin ez dola pelota hainbeste gozatzen, ezkerrakin dena gozatzen nahi da edo asko bintzat. Baina, bueno, dauken beste gauza hori, pelota oso gutxi gatzen dola, nahiz eskubi oso bizie euki eta gaur eskubikin ez gozatu, baki partidu luzea egin eta ikusten da, pelota oso gutxi gatzen dola eta regalo oso gutxiten ditula. 13-4. Alberdik pilota eskuan. Atera du. Takemotza, murrak botez, paso. Piztu eta. Zeratu, Sotamano Odriozola ezin. Postura hori nahiko naturalak, ez? Imanolek, Sotamano hori, baina azkenen zaila da, ez? Bai, Sotamanoko lanak zai izaten dira, askotan profesional batzuk ikusten ditu Martija adibidez, ez? oso errexiten eta baina oso zaila da. Nei Martijana ez hor zazpitik jartzen danean hor Sotamano, ikaragarria iruditzen Bai. Eta laso naia ere, bai, laso denak esun sartzen ditu eta ikusgarri da ikustea. Erreixa ematen du baina oso zaila. Odriozola, atera, iztu eta atera joan behar, baina kendu. Eta Odriozola beste huts bat. Datuak errepasatuko ditugu. Muruak ezaka egindakorik, galdutako bat, Odriozolak 2 egindako, 4 galdutako. Alberdik 8 egindako, galdurik ez, iztuetak 2 egindako, 2 galdutako. Urdinak asko egiten eta 2 galdutako bakarrik. Ez, hor... Bai, horti da, ez. Eta gorrik erraiztasun batzuk ere ematen. Zagit Imanolek eskubi hori nola auken asko heltzen dio, Sotamano horretan asko heldu dio eta zagit eskubi hori ondo dukun. Bai, joan bitu beste Sotamano bat, jartzea ez, da? Bai, da, baina berriz eskuri heldu. Bai. Eutxe, Imanolek. Mozketa eta beste tanto bat Alberdirena. Eta Irribarria atzo jokatu azan Zumaian, Odriozolakin jokatu zuen, haue bai Zumaian jokatuta. Eta azkenen, bai ez, 2 egun jarrai jokatzia, olako partidu garrantzitsuk zaila izatea. Nabaritzen da, bai eskutan, bai gorputzen, aparte ikusi barra guztu dala, partidu asko onkarga daula, da, bueno, azkenen notatu egiten da, eta, gauza hondik ez dauken, eta gure irudipena den. Bai, espero ezagun, gure irudipena izatea. Odriozola, paso, zueta, marketa, Odriozola, paso, berri dore atzeratu. Aipagarri iztuetak oinez jokatzen dola, ez? Pelota jo eta oinez jartzen da, eta beti pelotara ondo jarrita. Igual, hemengo frontoian hori asko ez du destakat, baina frontoia hundine bai, jota bizikine bai. Hola jogatzen do, ez? Bai. Eta ondo jarri gaina. Bai. Martija etorte zait burua, ez? Martija ere hola jogatzen da beti ondo jarrita. Ireki, iztuetak. Hortxe da Martxel. Paso, murua, ezin ulertu. Eta hau bai, ezakit nori eman tantua. Ezakit nori eman egindakoa, galdutakoa, eta zer. Azkenen pelotaka jo nahi tantoa, baina, bueno, berez, tanto etzan pelotaka bazar. Zai. 17 eta 4. Bai, urdinek gauza hondikin gabe, bentaja hondikin. Favoritoa txapela eramateko, bigote hau, nola ikustezu? Izan daik ez, igoa pezetxe asko zertzen izan baita ere, bi pelotari oso listo, oso ondo gatzen duena frontoi honetan,
kontu neukitzeko beste pareja bat, baina bai, Alberdi iztuetare bai. Eta bueno, beti onga baita ere Josu Irurita, ez dakik nola etorrikoa, baina bueno, Josu frontoetan asko gatzen du, baki bere kontra jautu etelako, eta beha iraztea frontoetan oso zaila da. Odriozola. Hortxe izueta. Manol. Ezkerrez. Muro gaukera. Atzera, zabaldu gainera, baina hortxe da Julen. Goleaz. Aurreratu murua eta Imanol ez egon bere atzean. Eta galduta gotzat. Emango diogu. Eta Imanol eskubila begiratzen. Partidutik kanpo, ez? Bai, partidutik gara kanpo, muruak esaten dio behintzat hitz egiteko, ez? Beha atzenetu aldin bago abisatzeko, eta beha sartuko zala, baina bai, pixkat partidutik atea eta bueno. Sakear dira, eutxi Manolek. Iztueta eskerrez. Mura sartuko bajokoan, honek atzeratu. Iztueta. Oain bai eskatu Odriozolak. Boleaz Iztueta, iritsi. Ea murua. Dute, baina paret askorekin, hortxe da Marcel. Iteki, Julen. Marcel asko, altura da. Imanol. Paret askorekin hau ere. Zuetak, honek bai eman diola. Horreko zulotik, ezin Imanol eta nik uste, bai, eskobi hori. Muñekera ere kendu du. 19 eta 4. Eta pena ematen dola pelotari bat sufritzen ikusteak, ez? Azkenen markadore alda hundie, eta bueno, ikusten da sufritzen dela, eta bueno, inorrek ez da holak ikusi nahi frontoi baten. Egia esan ez. Atera du Alberdik, Odriozolaren eskubea bilatu nahian, eta beste tanto bat. 24, eta partida guztiz urdinentzata, 24. Odriozola Burumakur. Espero ezagun, min hori asko ez izatea ez da ere, ez? Bai, niretzako Sotamano hortan hasi dala dana, ez? Sotamano horretan eskori bidutu dio, eta zanek Sotamano horretan pelota sartzea, eta bueno. Abuztun partidu gutxi, eta bueno, aberretan gauza hundik. Eman dio Odriozolak. Martxel, auterritik, atzeratu, Imanol. Eutxi, aldal moduan, enekoan eman. Eta gora, bain, sueltago ikusten da, ez? Martxel. Ikusten da, bueno, bildur pixkat kendu dola, eta partidu irazita ikusiola, eta bueno, azkenen tanto batzutan bintzat eskubi hori erakutsi nahi do, eta ikusi da gogokin daula. Hortxe Martxel. Murua, gantzua, eta kanpora. 21 eta 5. Eta Alberdik pilota eskuan. Izurkileko pilotaria gateako duen azkeneko sakea. Tanto bat, final aurrekoetara zelkatzeko. Atera du Julenek. Imanolek, paso. Atzera Iztueta, ezkerrez, Imanol, sartu, Iztueta. Zatikiki, atxe Odriozola, Eusten, Iztueta. Bainiriki, Alberdi, Sotamanoz, Murua, oso atzera, Iztueta, azze, Alberdi, atzera, eta Odriozolak utzi eta 22 eta 5. Partida oso garbia urdinentzat. Baina pena, Odriozolaren eskuin eskuri, Bai, alare uste partidu zerkiela eta bai, pena bat. Zandun bezala azkenen urdinek zuzen jokatuta irabazi du partidu, eta bueno, aipatzekoa Julen Alberdi, ez? Oso ondo jokatu, oso listo, esan duen bezala ematen ez dela atakea jun, baina bere momentu itxendo eta inbartzan egin edo, eta ikusi da, frontoi honetan kontun hartzeko pareja bat dela.
atakean oso ondo eta defentsa, ez ditu galdutakorik, eske hori da ipagarriena ere. Eta behatzi bat, ez, jundia, behatzi bate, orduan hor ja guzti zautxi da partidua eta bikote gorriantzat psikologikoki gehien bat, ez, ikustea bikote hau behatzi bat, ja, hoi, Turmalet, Galibier eta zenbat igo behar zidan, ez? Bai, esan duzuna, ez? Gainea batze egiten irabazi barreko partidu zala, bestelak etxen geldituko ziela, eta bueno, behatzi bat hastea, gainea hasi den bezala, Julen Xaken nazten eta Durrezola ezan pelotan ondo jartzen, eta psikologikoki hori oso gorra da, eta bueno, ikusi da, partidu aurrera fundan ala, ez dela bueltaik eman. Hortxe, Julen Alberti eta iztu eta bigarren bezala serkatu dira, zeiko eta pezetxea bi partiduak irabazita daude, eta lehenengo partiduan Irribarria eta Peñalver sailkatu dira. Beraz, Beñat, elkarrizketa eta ekingo ditugu orain, plazer bat izan da, zure onduan atxalde pasa politia pasa dugu hemen, frontoian, gure gustoko lekuan, ez? Bai, plazerran erea, eta bueno, oso gustoa, eta frontoin garen bitarten beti ondongo gea. Xerre asko, Beñat. Bai, zuri. Julen, zorionak, Antioko final aurrekoetan zaudete, pena hor Odrio zola azkeneko, erditik aurre igual eskubiakin ikusi dugula pixka gezki, baina lehenengo partea zuena ikigarria, ez? Bai, gu hoxe hasieratik entxufauta sartu beha, baki gu hemen oso importantea la hasiera, ze bat entxufauta sartu da bestea pixka hemen saket hartu eta takada hondik itxeia, eta holaxe izan da, ez? Hasieratik gu entxufauta sartu beha, Martxele eman da eman hasia oso ondo, eta Imanol inkomodo, ez? Hasieratik pixkat inkomodo, atzore partidu luzea jogauta, eta igual hanketan onotatuko zuen, da hasieratik inkomodo ikusi dugu, murua jokozkanpo gelditua, eta hasieratik alde hartu dugu. Gero Imanolek ez dakit eskun mina hartu gote uneo, eta orduan errez zailatu beha goita espero baino errezago bai. Ikusi dugu zu hasieran ebai sakiakin bat zabalea, bestea ardia, bestea txokoa, hemen Antibon, esatezuna ez, azkenean sakia bere garrantzia da. Bai, saken aurteren aizai bezain beste asmatzen esango nuke, baina bueno, gaur txokoa zabalea tanto batzuk eroidia, da ondo atea da behintzat. Nola zan partidua, dana jokatzeko, presioa nabari izan, Martxele bai ea bat egon edo ez egon, bere eskuak, azkene nola izan dira egun hau edo bai. Bai, hoxe, kiliko lo zebilela Martxele estutatik, aurreko Aimarekin jogatu nun, Ibarlozakin, da onta ailatuko gote zanez, eta azkenen erabakizun ailatzea. Gaur gaine goizen beak esan da probatzen atua, tako berria eta bat beste, eta eskertzekoa, ez? Bere gogoa eta geho frontixen da frontoien zema jokatzen ikusi besteik ez ez? Hain gaztea eta hain beste jokatzea ez da normala gaur egun. Julen, zorionak eta ikusiko gea, fina horrekotan. Martxel, zorionak, hemen nagusien mailan da fina horrekotan zaitu. Bai, hemen torneo politia eta esku bat pixka justio nahiz, baina, lortu ez zehatzea eta pozik irazita. Pareja
potentea jarritea eta horri esker, pues, semifinaletan guztua. Bai, konta guztu, ze azkenen, aste guztian zehar, hortxe zeon, Martxelizu eta ez, Martxelizu eta bai, eta azkenean hemen zaude, nola izan dira aste hauek? Dudan euken, ibilinez masakistan dola, baina beti ere torneo importantea eta pena bat ez ziren uztek ez, eta torri, eta bueno, nik uste konpensatula ez, semifinaletan sartuta. Guztia ditugu hor hasieran igual eskubiakin pixka duda, geho soldatu jozu pelota, ja? Bai, nintzen jartzen da pixka beldurrakin ez, azken aldin bola desente zea eman dut eskuatik justu, orduan pixka beldurrakin, baina bueno. Ezkerra neuken okerra, baina bueno, ez dait, nola ikusian kanpotik. Nere uste da, ikusi da ezkerra pixka suelto. Bai, igual, bai. Igual jartzeko hobeto ez dait, baina ezkerra berez gutu xo, baina bueno, ondo. Aurreko urtean promesetan semifinaleta jatu zinean, aurten nagusitan, supogo, finalea jatzeko intentzioz, ez? Ojalá. Lengo urtean hor gehatu ginen, atarin, ez, partido pixka kaskarren genuen semifinalen, da, a ber, aurten boz, hobeto xo bat jatzen. Martxel, zoriona eta final horrekotan ikusiko gara. Vale, eskerrik asko ikusiko gara. Eskerrik asko pilotazale guztioi, hementxe gaurkoa, eta bihar beste jardunaldi eder bat ikusteko, eta final aurrekoak ere jokuan egongo dira. Bihar arte!